harresia. Eremu txikia izan arren, historia handiko herria naiz. 11 historia bizi izan ditut, zenbait amets, hainbat gertaera. Baina nire bizitza ez da batere samurra izan. Mila koloretako gudalosteak pasta dira hemendik. Ehunka izan dira gerrak, milaka bataiak eta horrek bere eragina izan du. Inguru hauetako herritarrak elkar ulertu ezin da bizi izan ziren urteetan, eta azkenean bitan zatitu ninduten. Negar egin nuen, eta horrek ez zuen bi alden arteko distantzia handitzea baino lortu, herri erdi erditik ibai izugarri bat pasaraziz. Baina azken aldian itxaropentsu nabil berriz. Nire erkide batzuen asmoetan igarri dut konponbidea nahi dutela, hori diote, bihotzez diote. Inguratzen ninduen harresiko harriak hartu dituzte, eta zubia eraikitzen hasi dira. Harresiaz egindako zubia da. Erasoen aurrean itxiko dena, baina herritar guztientzat irekia. Zubia harresia da. Baina oraindik ez dute nahikoa. Harri gehiago behar dituzte. Herritar norbanako bakoitzaren laguntza behar dute. Guztion konpromisoa behar dute. Gure konpromiso handi naiz txiki bakoitza zubia eraikitzeko probestuko dute. Zubia eraikitzeko konpromisoa hartu behar dugu, negar egiteari uzteko, konponbidea lortzeko. Nire erkide batzuk horretan dabiltza lanean, zubia osatzen eta zubia harresia eraikitzen. Bakoitzak konpromiso ezberdina hartu du, baina guztiek balio dute. Laizte lortuko dugu, elkartasunetik konpromisora eta konpromisotik zubia igaroz konponbidera. Dei egiten dugu gure herri eta auzoetako herri harresietan parte hartzera. Xapo eta Luisi gure babes guztia adierazi nahi diegu eta jendeari dei egin nahi diogu ostiralean 7etan Barainaginen egingo den gizak atera. Guan egongo gara.